hemen balin bazaudete, zuen deporteko lorpenei eta zuen urte guziko lanari eskerrak eman behar dizkiotzue, ez beste inori. Guk hemen azkenean ez dugu egiten zuen lanaren rekonozimentoa besterik, beraz, zorionak gaur hemen zeraterako, eta baita ere, deportearen inguru honetan saria jasotzen duzuen beste ingurukoak ere, ni beti esaten dutena da, eta urtero errepikatzen du, baina berriro esango detzea digan hau, esan da, gutxitan aitortzen da gauza dalako. Hau da, deporteak behar ditu bere txapeldunak, deporteak behar ditu bere praktikatze mordoa, eta zenbat eta gehiago hobe, baina behar ditu baita ere, hori dana bultzatu eta antolatuko duen jendea. Sari banatzen, hemen udaletxeko beste zinegotziak eginen, guztien artean, ingo dugu sari baneketa hori, besterik gabe. Esan baita ere, lehen urtean, hain duen, landuko zala, deportista destakatuei, eta gainontzeko udaletxe aldetikan diru laguntzak emateko proposamen horiek bultzatuko zirala, proposamen horia idatzita dago, eta nik uste denbora gutxian onartuko dugula udaletxean bere tramitazio administratiboa egiten duenean. Baina diseinu egina dago, eta horren martxan, eta horren berri izango dezu guziok ere, Gipuzkoako eta Euskadiko txapelduna, 23 urte zazpikoetan, eta Gipuzkoako txapelduna helduen kategorian. Beraz, nire arrotirentzako zorionak eta Ramoniko txeak eman dio sakiak. Junior eta juvenil kategorian. Beraz, figura batek besteari zorionak, aita zeneari. Eta hau ere, aspalditikan anuntzioa egiten zatorrena, txerrindulari hau, Mikel Iturria Segurola, Erripideko Euskadiko eta Iruña Itzuliko txapelduna juvenil kategorian. Bere anaiak jasoko du saria, jo Mikeli ere, gaur bere zuzendaridan Uxe Barberenak zioen bezala, gaur pelodromoan halako prueba bereziek egiten ari da, eta berak ez duen etortzerik eta horregatik anaia etorri da. Honen historiala luzea da, luzea. Mountain bikeko Gipuzkoako txapelduna helduen kategorian. Mountain bikeko Euskadiko txapelduna helduen kategorian. Mountain bikeko maratoia Euskadiko txapelduna helduen kategorian. Euskadiko mountain bikeko Openeko txapelduna. Caja Rural mountain bikeko Kopako txapelduna. Ziklokrosean Gipuzkoako txapelduna. Ziklokrosean Euskadiko txapelduna. Abar. Beraz, historia luzea. Zorionak olatzi ere, eta bere atxak ere imaginatan ez esfuerzo ingozunari laguntzen da. Bizikleta munduan beti tokatzei gurasei laguntzea da. Asier Goikotxea Quintas, pista estalian, Gipuzkoako eta Euskadiko txapelduna 8 kilometrotan helduen kategorian. Gaztea, baina helduen kategorian jasartzen dute, beraz, txalo bero bat, arintzak ere. Baina, egia esan bere atxa baino hobea da, bere atxa guandikan kategoria, rebindikatzen du, baina atxa baino hobea da semea, kaso honetan, ondorengoak itxuran ez, mejoratu iten du aurrekoa. Eta jarraian, beste atleta bat, Felipe Ugarte, Aramburu, Gipuzkoako txapelduna, jabaldinako modalidadean helduen kategorian. Felipe, gaur saria jasotzea egin, txalaparta beste egun batean. Inigo Labat Marko, eta honek 3 metroko Gipuzkoako txapelduna da, kadete kategorian, bere, arrebak jasoko du saria, zorionak eman, Inigo hori. Familia osoari ohore egin behar, familia osoa hemen txapeldunak, ez bat, ez aitat, ez emea tanak txapeldunak. Eta azteko, atxarekin hasiko gara, laxarekin. Eizean, Gipuzkoako Kopa Esportineko txapelduna, veteraren kategorian. Berari dagokio lehenengo izatea, laxaro. Laxaro, itxoitzak azkenean familia guziak ateatzeko, familia itxurazko argazki izango dekorita. Bigarrenean,
Iraitzoi Arbide, Gipuzkoako kontrol esportineko txapelduna, helduen kategorian. Hola, baita ere. Eta ondorenean, baita ere, helduen kategorikoa, baina Urtzi Oiarbide, Euskadiko Compact Sporting txapelduna, helduen kategorian, eta Gipuzkoako Eizi Bilbideako modalideko txapelduna, helduen kategoria baita ere. Bai, Euskadiko txapelduna, plater tiraketan, Edurne Sarasola Ramos. Eta rekorrido modalitatean txapelduna, helduen kategoria baita ere. Oso ondo, zorionak, aite. Hoi xeba. Bueno, eta hemen beste urnietan beste familia handi batera pasatzen gera, pelota mundura, eta beste txapeldun bat, Gipuzkoako trinkete txapelduna, kadete kategorian, Julen Loitegi Ugalde. Beraz. Baina beriakin, baina, noiz batxe pelotan egin du, bestera txapeldunetan izanota. Baita ere, Gipuzkoako trinkete txapelduna, kadete kategorian, Unai Garin Atxaga, jaso, xemarik, bere entrenatzaileak, jaso bezala. Bueno,
eta beste pelota txapeldun bat, Euskadiko bigarren mailako pala txapelketa txapelduna, helduen kategorian, Miren Goikoetxea Ugalde. Holaxe ba. Eta hemen txirrindulari aldein dio, beste txirrindulari familitikan. Mikel Bergara Lujanbio, txirrindulariak, Gipuzkoako mountain bike txapelduna, master kategorian, eta Marauta jetxierako munduko txapelketako froga baten txapelduna, helduen kategorian baita ere. Beraz, Mikel, zorionak. Eta zerrendari amaiere emateko, Iker Hernández Ezkerro, futbolaria, eta Errealarekin Euskadiko txapelduna kadete kategorian. Beraz, zoriona baita ere, Iker Hernandezi. Honek ere, familitikan bidea, eta hemen da atorkio. Beraz, bueno, txapela jaso dituzuenak, saria jaso dituzuenak, etorri nuntzara, argazkia eta atea da, orain, honekin amaier emaurioke gauzko sari banaketari, baino guztien artean argazki bateatzeko modua, abera iten du txukun.